denboraldia urriaren 9-10 hasiko da, badakizue emanaldiak, kontzertu sinfonikoak ostegun eta ostiraletan, egun eta barikutan izaten direla, urriaren 9-10 hasiko da kontzertua, eta ekainaren 4-osteraino luzatuko da. 17 programa izango dira, aurreko 2 edizioetan izan diren bezalaxe, 34 kontzertu sinfoniko, eta horietan guztietan, 35 bakarlari eta zuzendari izango ditugu, programa sinfoniko koral bat, irekiera kontzertua, berezia izaten dena baita ere amaierarekin batera, Gabonetako kontzertu bat, 7. izango dena, 7. funtzioa izango dena, edo kontzertua, inauterietakoa, itxierakoa, estreinaldi absoluto bat, eta ganbera denboraldian be bai, eta sinfoniko denboraldian be bai, estreinaldi absolutu baina. Enimak eta kondairak izenburupean, Don Kixoteri buruzko guri diren poema sinfoniko laburraz edota Xerezaderen ekialdeko mundu gehiuragarriaz ibiliko gara datorren urtean edo datorren ikasturtean edo denboraldian. Musika absolutuaz gozatzeko ordurako, sinfonia handiak entzuteko aukera izango dugu, esaterako Mahlerren lehenengoa edo Brahmsen lehenengoa eta laugarrena, eta Mendelsonen Loben Gesange sinfonia leku berezia izango da, Gabonetako kontzertuan, eta emanaldi horretan Bilboko koralaren laguntza izango da gure orkestak, Victor Pablo Pérez izango dalari zuzendari. Horrezaz gain, jazza, barrokoa, ganbera musika eta barrak eskainiko dira, eta nik aipatu nahi dut baita ere, Bizkaian zeharreko gure orkestaren ibilbidea izango dela denboraldi honetan ere, astera bazen denboraldi honetan ere, eta besteak beste, Plentzi, Ondarru, Gernika, Leketxo eta Santurtzi izango dira. Santanderren be joko dugu. Bilbao Orkestra Sinfonikoaren garrantzia azpimarratuaz amaituko dut euskarazko zatitxoa. Orkestra honek kalitatezko kultura eskaintzen duzku bere programazio eskaintza zabal eta anitzarekin,